suposatzen du Kataluniarentzat demokrazia berreskuratzea, debekuari parte hartzearekin erantzutea. Eta etorkizunari begira, garbi dago hemen bezalaxe beste tokietan, eskubide horien defentsan martxan jarri diren alderdi politikoa batasuna mantendu behar dutela, erabakitzeko gaitasun hori mantendu behar dutela denboran ere, eta pazientzi demokratikoa aplikatu behar duzaiola guztiari. Esku dago etorri da Bartzelonara, Kataluniara, herriari, herritarrei bere erabakimen ariketa honetan sustengo ematera, laguntza ematera eta animoak ematera. Atzo Zurriolan 10.000 lagun elkartu ginen eta badakigu Euskal Herrian badagola hau ariketa hau egiteko horrenbesteko indar. Eta zentzu horretan, pozik hartzen dugu, ikusten ari gara sekulako ilusioa herritarrengan, herriparra itzela sortu da hemen Katalunian ere bai eta lortuko dute. Hori da, atera dugun irakaspenik ondoena, lortuko dutela. Eta gure esku dagotik ere etorri gara ikastera. Ikastera nola erabiltzen den ariketa demokratiko hau erabakitzeko eskubidea. Eta Euskal Herrian ikusi duguna da herriak parte hartzen duenean, erabakitzen duenean ilusioa sortzen dela. Ari gara ikusten amamak negar baten bere nortasun agiriarekin boto kutxan boto ematen dutenean, umeak, ikastetzeko zuzendariak, eta hori guztiak duintasunaren aldeari dira burukan, bere erabakitzeko eskubidearen alde. Gaurkoan, Gipuzkoako Foru Aldundiko ordezkaritza bat Kataluniara etorri gara gaurko egun historikoa Katalanekin. Bizitza izan dudako Katalanen gizarteko, hainbeste eragile instituzional, politiko zein sozialekin. Gure ustez, gaur egungo ikasgaia historikoa da eta irakasten dugu Kataluniara herria zer nolako elutasun politiko eta demokratikoa duen eta zer nolako askatasun egarria erakutsi duen gaur goizetik. Gainera, guzti hau egiten dute Espainiar gobernuaren traba eta mehatxu guztien aldetik. Hortik ere, Euskal Herrian uste ikasgai asko atera ditzazkegula eta gure bide propioa eginez ere azkenean helmuga berera iristeko. Guretzako privilegio da gaur Katalunian egon ahal izatea. Gaur katalanak ari dira etorkizuna erabakitzen, hasi dira ariketa hori egiten eta beraz euskal independentista batentzako paregabeko aukera da. Gainera gure errealitatera ekartzeko. Gure ustez ezinbestekoa delako loturak apurtzea Espainiarekin ariketa demokratiko baten bidez eta horrek jarri egiten digu egin beharreko hausnarketa eta ariketa bat abertzale guztiontzako. Nola aurkitzen dugun katalanek egin duten bezala subirautzarako eta independentziarako herri bide partekatu bat. Hori da erronka eta horri eitsu behar dugu aurrerantzean. Gaur egun partean Katalunian ez da emaitzatzen dugu dakigu emaitzatzen izango, da parte hartzea. Eta importantera izango da parte hartze hori. Aprobetsatzea bidertik aurrea hori nola kudea dugu, ahalik eta dekoari laurrenean, katalanek benetan erabakitzeko eskubidea gauzatu ahal izan dezatea. Euskal Herriak ikuspegitik, importante izan zen atzo gure esku dara horren ikago Donostia erantzunatu zuena, eta honek adibidez dela balio dezake ikasteko gizarte zibilari gabe Euskal Herrian aurrera ezin dugu. Estamos contemplando con vergüenza cómo el gobierno Rajoy emplea todas sus fuerzas en impedir que la sociedad catalana decida su futuro. Y consideramos que eso es inadmisible en democracia, que ese gobierno tendría que dedicarse a combatir la corrupción, el paro o la pobreza. Al mismo tiempo vemos la ilusión de la gente, la ilusión de la ciudadanía catalana que reivindica su derecho a decidir ejerciendo el derecho a votar y que está votando con la legalidad democrática. Por eso para Euskal Herria es también un ejemplo a seguir de movilización popular para decidir nuestro propio futuro.